Nola sortu zure energia komunitateren talde eragilea? Entzun duzu inoiz energia komunitaten talde eragilei buruz, eta ez dakizu zehazki zer diren? Bideo honetan, talde eragileak energia komunitate batean duen garrantzia eta hau nola sortu azalduko dizugu. Talde eragilea, energia komunitate baten bihotza da. Pertsonek egiten dute posible ekimen batek bizia hartzea, finkatzea eta ezarritako helburuak lortzea. Horiek gabe, energia komunitate bat paperean dagoen ideia bat besterik ez litzateke izango. Energia guztion ondasuna da. Hori dela eta, komunitatean egiten den kudeaketak zentzua izan dezan, lankidetza eta energia eredua herritarren oinarritik eraldatzeko erabakiak bultzatutako prozesu kolektibo bihurtu behar da. Aipatzekoa da, talde eragilean beste partaide batzuk ere egon daitezkela. Hala nola, tokiko administrazioak, enpresa txiki eta ertainak eta hirugarren sektoreko erakundeak. Hala ere, bideo honetan, herritarrek bultzatutako talde motoretan jarriko dugu arreta. Zein rol dauka talde eragileak energia komunitateen barruan? Energia komunitateak ez dira bere sortzen. Bakoitzaren atzean proiektu bat sustatzeko nahiak dituen talde bat dago. Honek, ekintza bektore gisa jokatzen du energia komunitatearen barruan. Ekimenak aurrera egin dezan beharrezkoak diren baliabideak antolatuz, koordinatuz eta mobilizatuz. Talde eragile batean garrantzitsuena ez da aspektu teknikoen inguruko ezagutza izatea, baizik eta taldekiden motivazioa eta konpromisoa. Ez da beharrezkoa taldeko pertsonak energian, zuzenbidean edo komunikazio arloetan adituak izatea. Prozesuan zehar, baliabideak eta laguntza aurkitzea posible delako, gida espezifikoetatik hasita, bidea erraztuko duen aholkularitza pertsonalizaturaino. Alde horretatik, Gasteizko eraldaketa komunitariorako bulegotik, laguntza eta doako aholkularitza zerbitzuak eskaintzen dizkiegu energia komunitatei, bai legezko alderdiei, bai alderdi teknikoei eta administrazioei dagokionez. Nola sortu talde eragilea? Talde eragilea sortzerako momentuan, energia komunitate bakoitzak egoera ezberdin badauka, naiz eta denek elementu komun bat partekatzen duten, herritarren bultzada. Energia komunitate bat sortzeko hainbat modu daude. Dagoeneko martxan dauden elkartetatik, bizipen pertsonaletatik, edo udalerriko auzoak bizi berritzetik. Kasu batzuetan, bizipen individual batetik sortzen da energia komunitatea sortzeko gogoa. Adibidez, argi hornidura eteten bada, edo enpresa banatzailearekin esperientzia txarra izan ezkero, energia arloan trebatzeko eta ezagutza partekatzeko gogoa sortu daiteke, eta ondorioz, energia komunitate bat sortu. Horrela, talde eragilea proiektua bultzatzeko gogoa duen edonork osatu dezake. Talde eragilea osatzeko lehen urratsa mobilizazioa da. Hori dela eta, deialdi simple batek dena aldatu dezake. Adibidez, hasteko modu erraz bat, kartelak jartzea da, herritarrak bilera batean parte hartzera gonbidatzen, adibidez hurrengo ideia planteatuz. Energia komunitate bat sortu nahi dugu. Parte hartu nahi duzu? Emakumeen rola talde motorretan. Energiaren sektorea maskulinizatua izan da betidanik, eta horrek oztopoak sor ditzake emakumeek eta bestelako kolektiboek parte hartzea erabaki dezaten. Hala ere, ikusi da emakumeek talde eragiletan parte hartzea funtsezkoa dela komunitateko errealitate desberdinei eta arazoei erantzungo dien energia komunitatea sortzeko, proiektuaren inpaktua aberasten laguntzen duten ideia eta ikuspegi berriak zabalduz. Beraz, funtsezkoa da parte hartzeko gune seguruak sortzea, emakumeek talde eragiletan parte hartzeko izan ditzaketen oztopo eta zailtasunei erreparatuz, eta horrela, taldearen osaera askotarikoa bilatuko da. Ikaskuntza kolektiboa bultzatuko duena eta berdintasunezko energia eredu bat eraikitzen lan egiteko aukera emango duena. Talde eragilea dugu, eta orain zer? Talde eragilea osatu ondoren, energia komunitatearen helburuak ezartzeko unea iritsi da. Klima aldaketaren aurkako ekintzak egitea, kontsumo arduratsua sustatzea eta tokiko energia sortzea dira ohikoena. Pertsona askorentzat, fakturan dirua aurrezteaz harago, energia sistema eraldatzen laguntzea da garrantzitsuena, ekintza txiki batekin bada ere. Fase honetan, trebakuntzaren eta aholkularitzaren bidez, kultura energetikoa sortzea funtsezko elementu bata. Pertsona guztien motivazioak ez dira berdinak, eta energia sektoreari buruzko ezagutza maila ez da. Horregatik, funtsezkoa da ikasteko gune irisgarriak eta parte hartzaileak sortzea, energia komunitatean interesa duten pertsona guztientzat. Energia prozesu kolektibo gisa.
Energia komunitateak eraikitzeko oinarria talde eragileak dira. Ez da beharrezkoa hasieratik dena jakitea, baina bai pertsona konprometituz osatutako talde bat izatea. Lehen urratsa ematea da gakoa. Herritarrak mobilizatzea eta espazio bat sortzea, non energia kontsumitzen dugun ondasun bat izateari utziko dion, eta eraldaketa sozial eta komunitariorako tresna bihurtuko den. Aldaketaren parte izan nahi duzu? Gasteizko eraldaketa komunitariorako bulegotik lagunduko dizugu.